202 lonja huts zenbatu ditugu auzoan. Oraindik ez dakigu haietako zenbat bihurtuko diren hotel, frankizia edo zenbatek ez duten berriro negozioa irekiko. Udalak, gainera, alfombra gorria jartzen die enpresa multinazionalei, euren produktuak espazio publikoan promozionatzeko. Herriberako merkatuan edo areatzan askotan ikusi dugun moduan. Bitartean, auzokideok zailtasunak besterik ez ditugu aurkitu gure kaletan ekimen desberdinak egin nahi izan ditugunean. Horren adibide dira, auzoko jaiak antolatzerakoan jarritako traba guztiak. Auzo hiltzen ari dira, baina guk defendatzen jarraituko dugu. Eskerrik asko.